Kaixo lagunok, gaurko honetan arrautza dantza, hemen ikusten duzuen moduan, dantza del huevo izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Arrautza dantza jolasa, 5 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artean jolasteko jokua da. Jolasian hasi eta materiala atara aurretik, ojo, oharra. Kasu honetan, jolas hau mai baten bueltan jolastuko dugu, baina zutirik eta komeni jaku bertan da zen traba guztiak kentzia, bai? Ze espazioan zehar mobiruko gara. Eta hoin bai, jolasian hasteko materiala atarako dugu. Hauxe izango da, arrautza dantza jolasak edukiko dauen itxura, eta jolaserako ze elementu dauko. Alde batetik badauko, kolore txuriko dado bat. Bestalde bai badauko kolore gorriko dado bat. Eta azkenik badauko hemen holan arrautza hotzara bat irudikatuko dauen kaja hau, eta hotzaran bertan arrautzak daz, bai? Eta 2 motatako arrautzak ditugu hemen. Alde batetik egurrezko arrautza bat, eta 9 arrautza plastikozkoak. Nola jolasten arrautza dantza jolasera? Kasu honetan, kukurruku azkarren ingo dauen jokalarixak ekingo dutzu jolasari. Eta norberak bere txandan inbarko dagoena, lehengo eta be, kolore gorriko dadua jaurti. Kolore gorrixak beti ekintza bat adierazten duzku, bai? Eta ekintza hori azkarren egitea lortzen dagoen jokalariak, izan lekela norbera edo beste jokalari bat, inbarko dagoena da ben, ekintza gurutakoan dado txuria jaurti. Eta dado txuriak adieraziko dau, irabazi dugun arrautza hori edota arrautza kaja honetatik hartuko dugun arrautza gorputzeko ze atalekin eutziko dugun, bai? Kasu honetan, adibidez, besapeia baldin edo lepopeia baldin horrela, bai? Jolas honetan helburua zein da? Arrautza bakoitzak puntuazio bat dauko. Gomazko arrautzak punto bat balio daue, eta ojo, egurrezko arrautzak 2 punto balio dau. Partida bukaeran, gorputzean punto gehien daukon jokalaria izango da irabazlia. Gaurko honetan ez dugu itxurarik egingo jolasen gabitzena, baina bai ingo dagoena azaldu ze ekintza mota eta ze gorputza taletin utzilik ezen arrautza. Adibidez, arrautza dado gorroxa jaurti eta toketan baldin jaku ikur hau, horrek esan gure jokalari danok alik eta azkarren dado gorroxa arrapetan saiatu beharko garela, bai? Dado gorroxa arrapau dauen jokalarixak, jarraia, dado txuria jaurtiko dau, eta kasu honetan toko jako behitu. Hankabit jartia. Orduan zerrengo dago. Bera gure dauen arrautzi aukeratu, bai? Eta ojo, hankabitxartien kolokau eta partidan zian hor txokibiko dago jauzi barik. Azalduko zuet zekintza gehiago da zen. Badau aldibidez, alik eta azkarren kukurruku eki. Orduan hoxe, kukurruku azkarren ekien dauena, dado txurixe jorti eta barriro be, arrautza bat hartu eta gorputza tal batekin eutzi beharko dago. Ze gehiago dauko, mai bate, korrika, jolasian gabitzen maixai korrika buelta emon, eta lehena bere lekura iristen dana, hasi izango irabazlia ekintza honetan. Orduan, arekpe jarraian, dado txurixa jaurti eta behitu. Bakasontan, arlekinatako jako. Hori da, komodina, beraz, norberak aukeratzen dago, gorputzeko zeatalekin eutziko dagoen arrautzi. Adibidez, besapeian. Jarraituko ekintzakin. Arrautza baten errebotian irudixa agertzen baldin da, esan gure dagoena jokalari horrek gomazko arrautza bat hartu eta bota inbiko dagoela. Eta jarraian, alik eta azkarren beste jokalariak saiatu biko die arrautzi arrapetan, bai? Ordan arrautzi arrapetan dagoenak, berak irabaziko da, eta barriro be, dado zurixa jaurti biko dago. Zer geixo doko, bai, behitu hauxe. Arrautzien jako oio bat agerketan bagatzu, sorte hona okidozu. Oioak arrautza bat ipini da, eta hartu hotzaratik zugurosun arrautzia. Ostian barriro be, dado zurixa. Ia zetoketa jako nahi, Arlekina barriro, suerteko nahi. Kasu honetan, behitu lan, ukondo barrukalde honekin eutzikot. Eta azkenengo ekintza, oio bat bera bakarreka agertzen baldin bada, esan gure dagoena oioa isilik dauela eta txanda pasa izango dela, bai? Kasu honetan ez da ekintzarik. Hauxe izango da jolasan dinamika, erlojuan horratzen noranzkoan jolastuko dugu, dado gorreixa jaurtiz lehenengo, eta ostian dado zurixa. Noiz bukatuko da jolasa, lehen esan dutzuet, hotzaran arrautza bukatzen dienean, edo jokalariren batei gorputza taletan eutzitxea daukon arrautzaren bat jausten denean. Kasu horretan, gainontzeko dano, daukoen arrautzen arabera, daukoen puntuak zenbatu beharko ditugu. Ze gogoratu, egurrezkoak 2 balio da, eta plastikozkoak punto bat. Hauxe da arrautza dantza jolasa, abilezia jolas bat eta bizkortasun jolas bat, bai, animatzen zaituet familia danakin jolastera, ze itzelak ingo itxuzuen barriek.
Gaurko bideo hau gustuko uki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri ukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.